Relazio handia, hogei urte ezkeotik hasi nintzen beha ezagutzen eta gero kanpoan asko ibili. Baina etortzen nintzen tertulita beha beregana. Biltze ginen hileunero, ni etortzen nintzen nian. Baina hola urte askoan eta zesango ditu eta oin dela beste hogei bat urte izango dira lan batero atatzen ginela bio. Joaten ginean bisitak egitea, Basarrita eta bere investigazioan lege asko lontzen dira. Eta hoi pixka bat ja utziztu nian ez egin dugu lan batero atatzen alkarregin. Eta oain arte, azkeneko bisitak gorri bezperan, tiupean hartu gendun etxean, ja zintzan, ja basamak izkinilea bete bero, gehiago igual batez ez ginela. Etxean segurideekin bilatzen, etxean ero izan, arekin ja ikeatu iten zan, politika eta asko bilatzen ginean, jende asko, batzutan batzuk, beste batzuk, eta 15 ginen. Hasi ginean kontatzen, eta 15 lau bizi ginen bakarrikan. Eta ja, behar fallatu dugu. Lana izugarria. Lana hindu ezagelditu. Esaten nion suarte handia izan dugu. Baligua batetik, eta bestetik bere aita, eta neska bat egitzen den da, kasi onda libre. Dedikatu da osoan bere investigazioa. Eta lan politia nire asko gustatzen zizeira. Investigazio oso politia da, eta beha asko lontu da. Bueno, Juanito beti izan zen abertzalea. Abertzalea, baino neurri baten katolikoa abertzalea, persona ona eta, oso jatorra eta, baino dena beti agurronak izaten zitu, frankistankin, denakin izaten zitu. Nola zijoazten gauzak eta politikaz hitz egin da. Republikanoa kontatezun bere gauzak, gerrako kontuak eta holako gauzaz kontatzen zian. Gehiena zan politikoa. Giro guztik, sartzea batzuk etziala, gehiena sarrenak etziana. Bibiano eta hoizian oso abertzaleak, baina beste batzuk goikoetxea medikoa, hoizian oso republikanoak. Eta hoi, denak batean ginen, Franco kontra, politikaz gauzak. Esaten, kontatzen, ze irratia egitzen du Radio Paris da horrakuak, eta atzo esan zuen hau da, ez dira hau da. Nik Juanito lehendik ezagutzen nuen, eta gero alkatetzan egon ginenean, orduan harreman nahiko estua izan genuen, bati bat, garai hartan berak eskuartean zituen liburuen berri eman, eta askotan elkarrekin egon izan du ginen, elkarrekin askotan bazkaldu genuen. Nire ustez oso patxadako gizona zen, gizon irekia, ikuspegi desberdinak onartzeko ikuspegi irekia zuen, eta nik berarekin izan nuen tratua oso gertukoa izan zen, ezta? Askotan elkarri deitzen genion, bere lanen berri ematen zidan, bere lan guztiak oparitu zizkidan, desan egin tratua gertukoa. Baita ere, berarentzat galera handia izan zen, bere emaztearen heriotza, eta hori ere garaiura ere oso gertuti bizi izan du genuen, eta nire ustez behintzait orduan maila bat beheraka egin zuen, bere inguruan urtetan bizi izan duzen, egon zen da lagundu zion emaztea galtzean. Eta gerora ere, tratu izan dugu, lanean jarraitu du azken momentu arte, orain dela hilabete batzuk kalean ikusi eta gutun arte, banekin azken aldi honetan
nahiko patxal zirela, bere semeek eta hala adirazen zirelako, eta euskal kulturarentzat nik uste dut galera handi bat izan dela, bai, berak egin duen lanarengatik, eta baita ere, belaunaldi baten bukaera adirazten dulako horrek, eta, nik egia esan, azken baten adinaren kontua dira, baina pena handia izan dute bere erabera. Gaur hemen ginela, alde batetik Juan Garmendia Larrañaga ezagutzen da maite zutenak, gertutik maite zutenak, ezagutzen zutenak, gertuko zitunak, baina beste asko gehala Euskal Herrian ikituta gelditu ginenak atzo jakin genunean, eta horregatik etorri naiz. Juan Garmendia Larrañaga lan izugarria utzi dugulako, eta eredu bat ere izan dalako. Eredu bat, alde batetik belaunaldi oso bat dago, ikutena izaiguna, eta izugarrizko lan egin duna baldintzarik txarrenetan. Eta ikustea jende baten kulturarekiko grina hori. Eta nola uztartu zuten kultura eta demokrazia eta askatasuna, eta nola hartu zuten kulturarekiko ardura hori jakinik arriskutsua ere bazala, nik uste hori dela gauza bat eskertu beharko eguna binda berriz. Eta dauden aukeratan aldirazi egin behar duguna asko zor diegulako. Gero berak egin zuen lana, nik uste alde batetik lanaren seriotasuna, lanarekiko grina, bere herriarekiko maitasuna eta begia nolabait esateko hor bada gauza bat ez bakarrik maitatu ezik eta aztertu eta serio aztertu horren inguruan hausnarketa egin eta gainera gero jendeari kontatu egin bertzaiona. Baloratzen jakite hori oso gertu daukazun zerbait, hori Barandiaranek eta erakusi zigun, baina uste Juanek eta bere belaunaldiak hor egin dutela lan izugarria eta hori ere eredugarria. Eta hirugarren gauza eredugarria iruditzen zaidana da, ze gertutasunarekin eta ze maitasunarekin gizarteratzen zuen berak zekien guzti hori eta ikartzen zuen guzti hori. Jendearentzako zala bere ezagutza. Eta edozeinentzako oso modu serioan, baina liberian bazuen gaitasuna handi bat gauzak edon hori kontatzekoa, tan adituak ez geran hori, eta oso modu beroan, ez? Nik bere gauzak irakurri eta inoiz hitzaldiak entzun ditudanean ez zinean sentitzen erabat ez jakin eta erabat galdua bezala jakintzaren aurrian nola kokildua, baizik eta oso zure esku jartzen zituen gauzak. Eta hortarako behar da, ez bakarrik trebetasun handia behar da sentiberatasun berezi bat, jendearen ganako maitasun. Horren guztet, herriaren ganako maitasun serio hori, jakintzaren ganako maitasun hori eta jendearen norbanakoaren errespetu eta maitasun hori benetan diala ereduan. Eta gaur tokatzen dela hor egitea Juan Garmendiari horregatik eta egin duen lan guztiaregatik. Juanito zautze gendu bai, ni diputatu nagusi bezala eta bere uste eta bere lanarekin, eta nik beti esaten dut. Juanito izan bezalako azala bere ama askotia razalako, eta hori izan behar da dokat niangoa izanik, eta gizon berezia, atsegina inoz bezalakoa eta jakinduriaren gainetik, azken batean pertsonak beste gauza guztien gainetik behar dugu eta nik uste dut Juanitok doai asko zituela eta bereziki bere atsegintasuna eta jentearekiko harremana bata eta bestearekin eta oso gutxi bestelako azken bere bizitza osoa, bere gustoko lana egiteko aukera izan zuen eta gustokoa egiten denean ondo egiten da eta sakonarito bere sakontasun guztiarekin bildu zituen gauza guztiak. Juanekiko harreman luzea izan da, 20 urte edo gehiagokoa, eta bi mailatakoa izan da bat izan. Maila intelektualean berarekin lan batzuk egin ditut eta horretan balkarri lagundu diogu eta gauzak egin ditu. Eta beste alde batetik adiskide hon bat izan da, eta orduan bide batez Euskal Herriko hainbat leku ezagutzeko aukera izan dut eta bazkariak egiteko berarekin, Gipuzkoan, Araban, Nafarroan eta beste adiskide asko ezagutzeko. Eta nik bere bizitzan bereziki azpimarratuko nuke, adiskide handi bat zela, ironia eta umore handi bat zeukala, gauzak batxada zartzen zekiela, eta gero asko baloratzen zuela aurrekoek egindako lana, eta hori biltzen, alegin duzan, konturatzen zen,
urtea pasa ala gauza hori gero eta urrunago gelditzen zirela, eta berak asko maite zuen aurrekoek egindako lan guztia, maila guztietan, eta hori biltzen saiatu da azkeneko egunetara arte. Azkeneko liburua Bella Lagutxe argitaratu zuen. Beraz, gelditu da alde batetik bere lan osoak, 10 gora liburuki edo dira, eta gero hainbat liburu argitaratuak, hainbat hitzaldi berak emanak, eta uste dut horrekin guztiarekin urteetarako zer aztertu bat ikasia daukagula. Eta berarekin hartu emana izan duguna, benetan privilegiatu sentitzen gara, eta eskerra handi bat sentitzen dugu, eskerra handi bat, halako aukerak eskaini ezkigulako, eta berarekin bizatu nugulako bizitzen. Uste dut bizitza luze aberats eta emankorra izan duela, oso ondo bukatu duela, eta benetan uste dut inbidiagarria dela, berak egin duen bizi ingurua, eta lana Euskal Herrian. Guztiok. Azpimarratzen duguna, Juanito, alde batetikan gizon oso jatorra, patxarsua, oso plazako gizona izan zen, alde batetikan. Eta bestalde etnografo bezala ere lana izugarri egin ditu, hor daude bere 16 voluminak, eta baliteke beste lan batzuek eukitzea baita ere argitaratzeko modukoan, ez? Nik uste dut bai etnolexikografian alde batetikan eta Tolosako inauterietako baita ere bere egiturak eta bere festak eta bere abestiak eta bar pilatu egin zituen gizona izan da. Nik uste dut Barandiarenen itzalpean lan egin duala, karo Barezarekin ere bai, hartu eman estuak egitzitun eta ni bi aspektu horiek azpimarratutan dituz.